Egiaren aitortzeko hor Santi Leoneren eskolakoa naiz beste gauza askotan bezala erreferente bueno, guztiz gomendagarria iruditzen zaiz Santi gauza askotan eta horretan bereziki nik horre idatzi zuen Euskal Herria imaginarioaren alde horren fan amorratua naiz. Dena dela, aitortu beharra dago historizismoarekin eszeptikoak ginenok ba, zenbait ezusteko hartu ditugula kontu honekin. Erran nahi baita lortu dutela nola baitere bueno, ba, desarmatzea, orain modako hitza erabiliz, orain modan dagoen hitza erabiliz, desarmatzea erregionalismoak ibili duen diskurso historizista faltsua, bere garaian Del Burgok asmatu zuena eta balio izan zuena foru hobekuntza eraikitzeko, eta intzutzen ere estatutu hori Nafarro bozkatzerik euki ezken ezan, eta horri aurre egin diote eta desarmatu dute, eta oso lorpen garrantzitsua iruditzen zait, beste lorpen bat izan da, erakarri dutela, ba, bueno, aktivismo politikora bestela abertzaletasunak sekula erakarriko ez lukeen jendea eta beste bada ba oso urduri jarri dituela UPNekoak eta hori oso ongi dago beti eta zentzu horretan oso ongi dagoela iruditzen zaitoin zure diskurso politikoa ene iduriko sekula ezin duzu historizismoan oinarritu, izan daiteke makulu bat, izan daiteke lagungarri bat, baina sekula ez daiteke izan oinarria, eta hor eredugarria iruditzen zaite Katalunia nola formulatzen ari diren kontua, tango mugimendu zibilek eta behin eta berri zen diote borondatea dela gakoa, ez da, eta ni iritzi berekoa naiz, borondate kontu bat da, ez da, gure arbasoek, ez da, gize, erresuma ukizutela, baizik eta ze borondate daukagun, eta nola imaginatzen dugun, eta nola egin nahi dugun gaur egungo Euskal Herritarrok gure gaur egungo etorkizuneko Euskal Herria.